Bi ezin elkarri begira. Bi ezin Euskal Kultur sorkuntza batetik, bertxelaitzaren kasua zertu dut, eta bestetik zeintzaren ekonomia. E, lan hau ikerketa beka saria lortutakoa da, eta master amairako lan bat ere bada, subiran otasuna Europako herrietan masterrekoa enjustu. E, masterrean hainbat hildo aztertu ditugu, tartean zaintzaren ekonomia, eta bueno, esango nuke zaintza aspaldian entzun eta entzun gabiltzala, eta afektu edo harremantze modu bat izatea zaratago teoria oso bat ere badela, e, ekonomia teoria bat, e, ekonomia bera beste erabatera planteatzen duelako, ez e, barne produktu ordina aztera bideratuta, Eta horrek e, gizarte eredua bera ere desberdin planteatzen duelako. Eta iruditza zitzean nauta beste irakurrita, bueno, kulturarekin lotura asko zituela teorizatzeko moduan. Ba, batetik e, zaintzaren ekonomia planteatzen du denboraren kontzeptua nola zezaia den zaintzalanak denboretan sartzea edo denbora razionalizatu horretan gaur egungo sistema gaukan denbora horietan eta nuke kultur ere bazaia dela ordu bietatik e, iruak eta hori eta sortuko dut esatea. E, bestetik, zaintzaren ekonomia da bateak kultur gintzen badau dela iruditzen zitzean, ba, batetik bidera garritasunarena, ba, zaintzaen zaintza enplegu bihurtza bidera garria den, e, bestetik zaintza kontabilizatzea edo monetizatzeak... eh nola baiteko tensioa ere badakar, ze ez nahi enplegu sistematizatu bat izatea, baina era berean duintzeko modu bakarra badirudi hori dela, eta kulturan ere badago hori ez, ba, zenbateraino kontabilizatu, ez zer dakar kontabilizatzeak, e, kultura merkantzia bihurtzeak ze tensio dauka, eta bueno, e, hortatik aparte, e, konotazio positiba dugu bat ere badauka zaintzak eta kulturgintzak ere bai. Ta, bueno, eh, asmoa izan da urbilpen bat egitea, iruditzea iruditza zeidalako aldaketak bat ozela, edo, bueno, eh, eta hori sanoa dela. Eta bertxolarien bizitzak aztertu nahi izan ditu, ba, prozesuan zehar, zaintza lanak nolako deatu dituzten eh, jakiteko edo. Eta beste beste ba, kultura eta ekonomiaren arteko tentsio hori edo ezin ikusi hori, ba, bertsolariek eurek e, nola bizi izan duten jakiteko. Eta analisia eta ondoriak e, azaldu ditut e, jardunaldi hauetan.